Edurne Azkarateren harrika da. Egunon, arratsaldeon. Egunon. Kaixo. Ja, zer gara, benetan zabiz. A ber? Eman be, mesedez. Bo, apropiazio ba. Ikusten ez duenek ez uzkerru lertu. Ba ikusi, batzuetan... Ba ikusi, hori da. Zemun zaudete? Ondo? Primeran. Zemun Elenarekin, Elena mitxika. Oso ondo. Super ondo, super pozik. Ez que honena da. Zondo. A ver, albisteak emango ditut, vale? Venga. Albisteak edo ya anekdotak, porque es que albisteak egeitea hemen BTN-en imposiblea da. Bueno, hau justo. Bueno, ba, beti bezala peajeak ez dira desagertu, gaizki. Pena hundia da. Letra berriak ditugu, orain benetan zabiz podcasta gara. Eta platoko elementu garestiena dira. Bai. Hori, komentatu beharko deu, noiz? Gukenduta. Gukenduta, oso garestiak gara. Gero, ez dakidan ez noiz emitituko den hau, pues biaste barru. Ultra eskuinak gora egin du Europan. betiko da. Beti hartatzen da. Betirako balio dituzten albisteak. Gero, nire etxe azpiko uso bat geratu zen kalkamonia bat bezala errepidean pegatuta. Ai, tia. Kamioi batek atropillatu zuelako eta kaio bat etorri zen merendatzera arratsaldeko zeira edo zirelako. Mesedez detallerik ez. Segi horrera. Eta lortu zuen despegatzea xafla bat zen uso hori. Eta eraman zuen. Eta kaio bat ejan zuen uso bai, bat. Alboko bidegorrian jan zuen. Oinezko, bizikletazko eta autozko kriston jarioa zegoelarik arratsaldeko zeira edo zirelako. Orduan, kaioek mundua hartuko dute eta gobernatuko gaituz. Kaioak dira ultraeskuina. Kaioak dira ultraeskuina, oso ondo, eskerrik asko. Niri bai gustatzen zaizkit ostrak, enkanta. Ostras. Bai. Asko jan dituzu? Bueno, albeste. Albeste. Eman dizkizuten denak. Nire frutago gokoena da gerezia, baina praktikoena nire ustez mandarina. Vale. Gertu nabilzuekin. Bai. Aize arana da EH-ko guapena, baina Elena Uriz jefena. Vale. Ba. Jefe. Onena zara, Elena, horregatik ekarri zaitugu. No. Bai. De hecho, zure laguna nizelako. Ba. Baina eske Edurneren laguna izateko izan behar zara onena. Hori da, hori da. Bueno, vale. Edurneren laguna, gure laguna. Hain zuzen ere, horregatik, osea, horren arira ekarri dut nire gaurko kolaborazioa, zuzarelako Elena nire referentea, da maite zaitu. Aizu polito. Ez que haunditan nahi dut zuezela izan. Es, bueno, egin negar nahi badozu. Que mas da, folkloriko batzuk. Que no. Piropo bat da, hartzen du piropo bezala. Oparituko dizkizu Elena Urizek zuri marko bat. Hombre, venga. A ver, kontua da, Elena dela munduko pertsona guaiena eta orduan erreferente gisa erabiltzen dut eta nator ikastera eta zuek denek ere bai zeozer ikasi dezazuen. Bueno, eta ekarri ditut galdera labur batzuk eta zuk ematen diazun informazioa nik aplikatuko dut nire bizitzan betirako. Ez emango dizut, eta, baina horrek ez dut. Baina ez erabili. Pratikoak izango dela, edo erabilgarriak, edo zakitzen. Ez bazait erabilgarria ez dut egingo, baina igual, de repente, filosofia. Igual aldatzen. Oso galdua balin bazaude. Igual deitzen oso telefonos eta hitz egiten dugu. Hori da. Eta kaina bat hartzen dugu. Elena, zu gehiago zara ardo beltza. Bai. Egia da hori. A ber, ardo beltza, bai? Garagardo eta kafe. Vale. Ba, eski nire lagun hori da. Gure ere, bai. Ura ere asko daten dut, arratsaldetan, bai. Arratsaldetan. Bai, baina hartzen ez dudana da alkohol txuriak, ez dakit. Destilazio gogorrak. Hori, alakoak ez. Bueno, segun. Gin tonic, zuekin lasai egoteko ordu bat ez hitz egiten, bai. Vale. Baina nire lagun bat zurekin esaten dutenean, Elena, bueno, vamos a tomar un pote, un jendoneaki, hartzen duzu demorari gabe, bukatzeko ja ari dira pensatzen, ondorengo barbatera joan berrutela. Kriston Moskorarekin. Bai, hori da asunta, eta orkoa ez naiz. Orkoa ez. Lasai bai. Intonik lasai. Intonik lasai. Vale. Lehenengo galdera.
Zerk ematen dizu gaur egun zuri independentzia? Gauza bat, aipatu badezakezu. Alarguna izateak. Wow. Te pasas de los juegos. Baina egia da. Es que pantalla pasau. Es que egia da. Baina eski, nora, polita da, ze hau esaten dugu guk, baina, karo, ezin dugu guk itzegin zutaz, eta kasuk izaten baduzu, baina da, super creíble. Es que egia, baina es que egia da. Pues bai. Bai. Irabazi du, tío. Ale, ya, acabau. Urrengo galdera. Es que ya habéis estado betu. Vale, vale. A ver. Baina, es que... Baina, nire zenarrarekin no sarremana politak izan ditut, eh? Bai, bai, bai. Batek ez du besteak. Batek ez du besteak entzen, eta ez inoizken duko. Ez duk entzen, ez duk entzen. Baina, ba, zer da, irakasle zinen garaitik ikasi zenuen gauza garrantzitsu bat? Bakoitzaren maila eta erritmo respetatu beharko dela. Ez que berriz. Ez que nena. Ui, zakaizkin dudan. Bale, hemen neukan beste galdera bat zela, zer moduz Wes Andersonekin grabatzen, baina ja kontatu duzu. Ja kontatu duzu, fatal. Fatal. Es un impresentable. Ba, bueno, esan du. Piiip. No. Iru zaio ditut HDP. Bai, bai, bai. Okay. Gero, beste galdera bat daukat, zenbat olio dituzu gaur egun? Bost. Olioak, ah. Bai, hori da beste. Goizeko zazpiterietan edo sortziak margutxitan ari naiz pensuen bati. Bale, beste galdera bat. Zein da, hau da, influentzerrek edo erreferente diren horiek egiten duten gauza bat dela azaldu, zein den zure daily routine edo eguna abiatzeko rituala edo zer egiten duzun jeikitzen zarenean. Zer egiten du Elena Urizek jeiki berritan? Jeikitzen zara? Irratia pizten dut. Zer dutan jeiki? Zazpiterietan, sortia lorden gutxitan edo... Vale. Zarra naiz. Eta vale. Zaharrok ez dugu beste ordu lo egin behar. Itxoiten nahi nez nizartzeako. Hor, ja, una borra. Ba, ni zei ordu inguru lo egiten du. Vale. Eta horren jekitzen esenean lehenengo konexion mundo. Irratia bai. Eta gero gozaria. Gozariari ematen dio garantzi oso oso handia. Zer gozaltzen duzu? Gozaltzen dut egunero, fruta bat edo pare bat. Bale. Gero ogi erreta, bai. Tomatearekin eta olio virgen extra. Hori da. Eta gero Nafarroako olioa. Eta baita, vale. Baita. Bai, bai. Eta gero kafe pare bat. Pare bat, pare bat. Bai, bueno, eske, undudan kafetera bada bi kafe egitekoa. Ah, orduan ni dena. Bueno. Zuria eta zenarrarena. Eta hori bai, eserita. Bai. Eta oso geiziki behar behar naiz joan behar delako kanpora, pues geiziko nahi zaren di goizago, bai. Patxadas gozaltzeko. Vale. Eta gero, txua. Oioak. Eta gero, oioak. Eta gero? Egunaren arabera. Egunaren arabera, bizikleta, pixka bat. Baina aztean lau egunetan edo pizinara joan. Gero badaukat beste goza bat eta da, koñata bat, 84 urte dituena, vale. Burua duena como las maracas de Machín, era bat galduta, eta ni naiz duen familia bakarra. Azaltzaia. Bueno, nere semeak eta ni. Zaindua dago, beti emakume batekin badago, 24 orduak, baina ia egunero joaten naiz berari bizitatxo batek itera. Eta arratsaldean izan da, edo ensaio, edo zinemara joan, edo baratxan egon. Garai honetan adibidez, baratxan badago lana. Claro, claro, bai, bai, bai. Eta jasoko dituzu tomate goxo batzuk, ez? Goxoak. Zaritua naiz, Nafarro mailan. Nire tomateak, nire tomateak. Ah, bai. Bai, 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 bai. Ez que da... De semilla propia. Oso bat.
De semilla propia. Bai. Osa... Vale, Daniel Sarriugartek esango luke bezala, ezin zara aguantatu. Zara perfecta que eres. Es que... Ezin dut soportatu pertsona honen balio. Es que... Es que urrezkoa da. Ala. Luxua. Es... Beste galdera bat, hau, a ver, eh? A ver. Zein da bizitzaren zentzua? Joder. Que funda. Ez dakit. Egon egoten zaren bitartean eta gero desagertu eta punto. Egon egoten zaren bitartean. Hori da bezala zentzua. Vale, Oria. Balio du. Balio tatuaje bada. Ojo. Egon kamiserak. Zer da? Hiru aldiz esan du azken galdera. Ez dut esan orain nik azken galdera. Neri dutu zait, neri dutu zait, barkatu. Baliteke bai ez, nik arrazen jamango ez du. Txikitika. Lehenengoa, zer da amama izatearen onena edo interesgarriena? Oso zaila irutzen zait. Ba, gauza bat. Politena izan zen, nire lehenengo jo bat jaio zenean, konturatzea, semeekin denbora gutxen eukalako estresatu anengolako eta atera ez nuen ternura, ateratzen zizaidala, eta kompromiso gabekoa, baina zan egin ardura ezen nerea, baina sentitzen nuen ternura, ai, bada oso polita. Osa, benetan gertatzen da hori, biloba eta amonen edo aitonen arteko konexio hori dela beste maitasun... Bai, beste motakoa da, bai. Bat, ez? Aloratzen zaizu. Nik ez daki, ni ama nintzenean, hiru seme, etxetik kanpo lan egiten, eta eskondo nintzen Iruñako batekin, de Pamplona eta la vida, esan nahi du, bere ama eta arrebarekin bizizena dena egiten ziotera. Horren, ni gara horretan nekien estres zer zen. Baina bazenekien. Ni gero estres zer zen jakin nuenean, esaten nuen, joder, hori da zu pasatu duzuna. Claro. Bastanteko estresa. Claro, eta hor da zen nolako semeekin mengatira, zaber, no? Claro, claro, eta ya bilobekin madukazu denbora eta... Claro. Luxua. Vale. Zergatik zara hain jefa, algia, zein da Elena Uriz izateko osagai sekretu nagusia? Jefa hitza ez dut batera gustako. Vale, pues zergaitik zara onena, Elena. Eres, hori da zure balorapena, punto. Bueno, es que, pues, es que ni hain nahi. Zergatik zara hain makina. Makina? No. A ver, definituko, nola definituko zen maja. Maja. Maja, majísima, eskeria. Nola zara hain maja. Zein da Elena Uriz izateko osagai nagusia? Sekretua. Ez dakit? Ezin du esan, bestela ez da sekretua. Ez dakit? Bale, inore... Nik uste dut dela platanoa ogiarekin jatea. Ez zara inoiz izango Elena Uriz, Edurne. Osa, eraiki zure personalidadea zurekin. Elena Uriz bakarra dago. Osa, izango gara, ba, hau. Nes bakarra, nik izan nuen ikasle bat. Abokatu badena, Elena Uriz. Hala! Elena Uriz, etorri nahi baduzu, etorri. Vale. Eta azken galdera, zer esango zenioke zure buruari txikitan? Alegia, pues, Elena Uriz, 8 urteko Elena Urizi. Zer esango zenioke? Zerbait, como makina. Ez hori, ez hori. Maja. Laguna. Laguna. Ondo eramaten zara? Laguna. Gustatzen zaizu. Osa, zein da zure haurtzaroko dar un buen recuerdo? Zer zen guaia? Zu txikia zinenean, zer zen guaia egitea? Ni erregimen badaukat 5 urte nituenean, ni banintzen kaskagorri. Jaiotzez. Abai. Bai. Eta ben pasa zela, nire, bueno, ni bizinez Iruñan, baina kanpaldean. Orain ja ez, orain ematen du erdian nagoela, iria zabaldu erako. Claro. Eta batzutan pasatzen zen nire txondotik bikote bat. Fabrika bat zutena, katalana, zirena guiek. Eta behin, ilea horrela ukitue, ke pelo tan bonito. Eta nik eratu nintzen flipando. Normala. Bueno, pues hori horremen polita. Beraz, ez dut erria. Horrein digo goratzen zara. Eta ondo, piropo ona.
Bai. Ondo sartu zitzaizu. Eta igual hortik etortzen zaiz hile horri dio dan balorapena. Kariñoa, Iruitzen zait politena. Hile gorriak. Hile gorriak guzti ditu denean, ni, bueno, horrela. Que pelo más bonito. Pues mira tu.